Festival solidario honek zer daukan? Alde batetik batzen ditu bai kultura, bai kirola eta bai ingurugiroari errespetua. Hoiek arealdakuntza sozialerako tresnak dira eta baita sensibilizazio tresnak. Tresna hoien bidez zer egiten dugu festivalean? Ikusten dugu egunez egun ze zailtasunak dituzten pertsona gaixo hauek. Beraz, guzti hori kontutan eukita eta kontutan izan da Getxoko balore bat solidaritza ere dala, udaletxeak aurten erabaki dugu gure konpromezua sendotzea Dale Kandela festivalarekin. Getxon dagoen festival oso garrantzitsua da, solidarioa, eraldatzailea, berritzailea, kirola, kultura batzen bai ditu. Eta horregatik, Getxoko udalak konpromezu berezia hartu du Dale Kandela festivalarekin eta Dale Kandela elkartearekin.